Oain arte esan dezakegu bi bloke burutu ditugula. 1786-tik 20. mende hasiera arte, Etxaun Saharretik Etxaun Iruri arte, tarten berso doinuk eta dantza doinuk landuz, eta ondorengoa gure fandango egileak, 20. mende hasieratik hasita. Ondoren gure abesbatza doinoeie beste saio bat eskaini genien, gaurkon bloke berri bati hasiera emango diogu orduan. Eta bloke hau hasteko Etxaun Iruriren kanta zoragarri eta zirraragarri batekin hasiera emango diogu. Ama izena badu ere, Aizer plazerra bezala jende gehienok ezagutuko dugu. Kantua 1939-tik 45 iraun zuen Bigarren Mundu Gerran preso egon ziren ipar euskaldunak gerra bukatu ondoren, aske geratuta herriratzean beraien ohoretan Etxaunek egindako kanta da. Etxaunenak die bai letra eta bai doinua, baino guk gaurko hontan ez dugu Etxaunen doinue joko. Patxi Saiz getariarrak eta beste batzuk abestutako doinua joko dugu. Gaur hasiko dugun 3. bloke hau Euskal Kantagintza berriari eskainia izango da. Euskal Kantagintza berria modernoa esaten deunen, modernoa izango da, baina ez pentsa atzo goizeko kontu buruz aigeanik, ez da gutxiagoik. Euskal Kantagintza berria esaten deunean jende gehienari ez doka mairu etorriko zaio burura. Aro berria hortxe hasiko zalakon. Gutxiago batzui ez doka mairuren aurreti izan zen Michel Labagerirekin gogoratuko dira. Eta baten bat, Labageriren aurretik izan zen Soroak taldea. Hoien guztin aurretik Nemesio Etxaniz ere izan zen. Eta bere lana gainea oso aintzakotzat hartzeko iruditzen zait. Guzti horiek lantzen saiatuko gea datozen saioetan. Baina gu Espainiko gerra zibileko garaira atzeatuko gea. Gauzak behar dien perspektibakin ikuspuntu zehatzago batekin ikusiko ditugulakon. Aizer plazerra jo dugu, gerrako preso izatetik zetozenei ongietorri emateko. Eta gure aldean berriz ondorio larriak utzi zituen beste gerra bat. 1936-tik 1939 irauntzun gerra zibila hain zuzen ere. Giza ondorioak zalantzai gabe
izugarriak utzi zituna. Baina gerra ondorenak euskal kulturan utzitako ondorioak ikaragarrik, erabat suntsituta geratu zala esan dezakegu. Horregatik ez dut uste ez dok 13rekin hasi beharko gendukenik bloke berri hau. Naiz eta beraiek izan euskal kantagintza berriaren erreferente nagusi. Euskal kulturak eta gure doinuek bereziki asko zor die ez bakarrik kantariei, gehien bat garai hartako idazlei esango nuke. Beraien olerkiak izan direlako gure kantuak. Eta idazleen kaso askotan gainera, beraien bizia eman behar izan zutelako. Eta horri esker, beraiei esker daukeuna. Behin elkarrizketa baten Mikel Laboa entzun nun, eta esaten zuen Euskal Herria Frankoren diktadura garaian, kultura aldetik basamortu ikaragarria izan zela. Eta pixkatatzea begiratzen baldin badugu, konturako gea zenbatainoko egiedan hori. Ez bakarrik euskeraz kantatzeik etzeolako, baizik eta euskal kulturarekin zerikusi txikina zeukena ere, bat ere bere bizia estimatzen baldin bazuen behintzat, erbesteratu beste irtenbideik ez zitzaiolako geratzen. Euskal Herriko hegoaldean eozin ekintza burutzea ezinezkoa bihurtu zen. Idazleak, pentsalariak, arte plastiketako artistak, denak ez baldin bazien gehientsuena behintzat, mugaz beste alde jo behar izan zuen. Salbuespen bakarrak izan zitezkeen nagian apaizak. Garai hartan gainea kulturaz jantzienak beraiek ziren zalantzai gabe. Baina askotan ez da horiek ere. Ataunen bertan dugu adibide bat. Josemel Baranderan, apaiza, baina bere arkeologia, etnologia, antropologia eta lan horiek zirela eta gerra zibilaren hasieran iparraldera joan beharra ikusi zuen. Eta Sara herrian jarraitu behar izan zuen bere ikerketa lanekin. Gutxi gorabehera 21 urte. 1953an itzultzeko aukera ikusi zuen arte. Kulturarekiko ez zeonez erreferenterik, ez nun ikasirik, ez nun landuik, ezer. Gure lehenengo blokean landu ditugun artistan kantak, guregana askotan aho bidez, iritsia, aho transmisio bidez, Aiton Amonak bilobai kantatuz eta holaxe. Idazlekin zer gertatzen zen jakiteko, oin kontauko dizkizut adibide pare bat. Esteban Urkeaga Basaraz. Izen horregin ezautuko dezun, baina Lauaxeta esaten baldin badizut, seguro izena behintzat ezaguna egiten zaizula. 1905 Bizkaiko Laukiz herrian jaio zen, eta orain arte beti esan dizut pertsona baten jaioturtea eta bere heriotz urtea ez dizut esan, baizik eta zenbat urtekin hil zen, zuk kalkulatu beharrik ez izateko. Lauaxetan kason 1905 jaio zen, baina oraingoz ez dizut esango zenbat urtekin hil zen. Bea olerkari eta kazetari izan zen. Oso gaztedatik bere familia Mungiara bizitzea joan zen. Eta Mungiako bere etxek Cuatro Vientos zuen izena. Cuatro Vientos euskaratzen baldin badugu, lau haizeetara. Lau haizeetara, lau haizeta, Lauaxeta. Hortik datorkio izengoitia. Jesuitakin ikasi zuen Loiolan, eta hortik etorri zitzaion euskararikiko bere gertutasuna esan dezagun. Gerora apaizgintza utzi eta kazetari eta idazle lanetara bideratu zen. Eusko Alderdi Jeltzalean sartu zen eta bertan euskerazko publikazio batzuk argitaratzeko ardura hartu zuen. Itzulpen lanak ere burutu zituen, bai Europako obra klasiko batzuenak, eta baita Federico García Lorcan liburu batzuk itzuli ere egin zituen euskerara. Euskadi egunkariko euskal ataleko zuzendari ere izan zen, hasieran
horixekin batea, baino gero bea bakarrik. Frankoren altxamentu ondoren, Euskal Ejertzituan sartu zen komandante graduarekin. Miliziak antolatzen zebilela, 1937ko apirilaren 29an, hau da, Gernikako bombardaketa pasa eta 3 egunera, Gernikara juntzan itzultzaile modura. Frantzitik La Petite Gironde periodikoko gerra kazetari bat zetorren, eta behari itzulpen lanak egin eta Kondor Legioak Gernikan utzitako arrastok erakustea. Frankoren tropak harrapatu zuten eta Consejo de Guerra baten heriotz zigorrera kondenatu zuen. Eusko Jaurlaritzako agintariek saiatu zien beste preson batekin trukatzen, baina ez zuten lortu. Eta handik 2 hilabetera, 31 urterekin Gasteizko Santa Isabel hilerrian fusilatu zuten. Idazle handia izatez gain, lan handia egin zuen gure herrikantak biltzen. Antxon Balberde abeslari donostiarra izan da gure abeslari arten Lauaxetarekiko interesik handina erakutsi duen abeslaria. 78. urtean Lauaxetaren olerkiak kantatuz osatu zuen diskoa, plazaratu zuen. Bertan dare, heriotzan zai zeola azken egunetan idatzitako azken oiua edo agur Euskadi. Siriako andonegire ezagutzea nahi nuke, ezagutzez badezu behintzat. Honen kasuan etzan heriotzaino iritsi, baino iaia. Gurearekin lotuz, Siriako izan zen Aitorren hizkuntzarraren egilea. Gerora Urretxindorrak fama emango zien eta jende askok ez. Gipuzkoako Mutrikun jaio zen, 1912an eta 70 urtekin hil zen. Idazlea izan zen, jostuna ere izan zen. Esandako Aitorren hizkuntzarraren bersok 1956an idatzi zituen. Egunkari desberdinetako kolaboratzaile izan zen. Eta 20 urte zeuzkela, Mutrikuko batzokiko lehendakari izan beha, eta herriko horma batzutan Espainian aurkako idatzi batzuk azaldu ziren sobrare, eta Gipuzkoko gobernadore zibilak 500 pestako isuna jarri zion Siriak hori. Zuzea batzokiko lehendakarie, tori, zuri isuna. Kulpa puskatuko zuen, beak baino gauzak hola izango ziren gara jartan. 1957an Santanderretik Frantzia iherzijola frankistek preso harrapatu zuen. Jipoitu eta gorrik ikusi ondoren heriotz zigorrera kondenatu zuen hau baita. Eskritor basko separatista zala eta heriotz zigorrera. Zigorrura ez zuen bete barkatu ingo zioten, baino urte pilo bat pasa zituen kartzela desberdinetan. Ondarretako kartzelan, Miranda de Ebron, Guadalajaran, Segovian da, ez dakit, beste askotan, segura asko. Holako ikusitan normala ez da, gure kultura eozein arloti begiratutare basamortu bat izatea. Datorren saiotan ezagutuko ditugu Gerra Zibiletik 60. hamarkada bukaera aldea arte lan isila egin zuten horietako batzuk. Gure betiko doinutan badie kanta batzuk, beste baino askoz gehiago kanta ditugunak ez da. Agur Xuberoa, Aitorren hizkuntzarra edo Ikusmendizaleak esate bateako. Ezak iniziati, baino ez da izango bakarrik kantak oso zarra dielako. Baina edozein lekutan behidatzen balin badeu, askotan ez du jartzen behintzat zeinenak dien. Baizik eta kanta herrikoiak. Herrikoiak izango die herrik berea bezala ditulako, baina anonimo behintzat ez die, eta iruditzen zait, egileak bere aitortza merezi dula, eta eskuduñoak kanala seitzen dezuenok, honuzkio jakin behar dugu, etxaun irurinen dela Agur Zuberoa, Xabin López de Gereñona Ikusmendizaleak, eta Siriako andonegina Aitorren hizkuntzarra. Eta gaurko saioa bukatzeko, Siriako andonegiri omenduz, Aitorren hizkuntzarra joko dugu. Pentsatze eta aurrerantzean kantu hau kantatzen dezunen, ze horreke igual beste sakontasun batekin begiratuko dezula.
Bueno, eta hoxe izan ba, gaurko prestauten nukena. Badakizu lagun ondo badatorkizu, urrun arte, eta ondo izan bitarte.